Bizkaia eta informazioen teknologia bat egin da. Informazioaren teknologia interesatzen zaizu? Ezagutzaren arloan lurralde historikoan dauden erreminta guztiak ezagutu nahi dituzu? Bizkaia.eu komunitataren parte izan nahi duzu? Hala bada, entzun ondorengo informazioa. Bizkaitik fundazioa Leioan dago kokatua momentuz, eta herritarrekiko arretarekin zerikusia duten kudeaketa praktiketan eta teknologietan ezagutza bultzatzeko eta dagokion jarduerak sustatzeko komunikazio teknologiak erabiltzeko helburua sortu zen. Azken batean, xedea da herritarrak administrazioari online hurbiltzea. Bizkaitik proiektu berritzailea eta nazioartean aitzindaria da. Hala, online zerbitzuak sustatu, Bizkaiko udalen tresna informatikoak bateratu, eta nazioartean Bizkaia referentzia izatea lortzea albideratu nahi da. Gainera, helbide elektroniko bat sortu eta Bizkaiko herritarra izateagatik, administrazioak eskaintzen dizkizun zerbitzuetaz gozatzeko aukera izango duzu. Sar zaitez irubebikoitza.bizkaitik.eu egunean eta informatu zaitez. Guk jada egin dugu!